Urbiltzen nahi zure ondora, negar eta odol malkoek. Urperatu baden basora, zuaitzek zeruari iluntzen. Eta sasiz dira bideak, gure oroitzapen gaztiez. Iesean doaz beleak, iesean doaz beleak, iesean gaur beleak. Joan zara, azturaren ere inorantz, eta zoaz bada, nora ezaren ere morantza. Joan zara, azturaren ere inorantz, eta zoaz bada, nora ezaren ere mortura. Mendigailuri zoztuetan, zure zantzuak galtzen dira, elurretan idatzitako promesa hutsalen antzera, bidazti maltzur bat bezala, sabelean jostari mina, gure oroitzapen gozoez, askatzen ditugu harimak, askatzen ditugu harimak, askatzen gure harimak. Joan zara, azturaren ere inorantz, eta zoaz bada, nora ezaren ere morantza. Joan zara, azturaren ere inorantz, eta zoaz bada, nora ezaren ere morantza. Joan zara, zoaz bada, joan zara, azturaren ere inorantz, eta zoaz bada, nora ezaren ere morantz, nora ezaren ere morantz, nora ezaren ere mortura. Sortzen ari da. Sortzen ari naiz, hitzak aritzen zaizkidanean ere. Sortzen ari da. Sortzen ari naiz, zuen jenkoei eskuak bularrean lotzen dizkiezuenean ere. Sortzen ari da. Sortzen ari naiz, ilargiak eklipse santarbetean eguzkia ez den beste izar bat sodomizatzen duenean ere. Sortzen ari da. Sortzen ari naiz, ambulantziaren sirena argi oraiekin soilik mintzo denean ere. Sortzen ari da. Sortzen ari naiz, zorrostaileak harmonika diatonikoa hilerrian jotzen duenean ere. Sortzen ari da. Sortzen ari naiz, naiz eta nire sorkuntzak zuen txarribodara gonbidatua izan ez den haraginaren kexua egiten duko zaizuen. Limboa sortzen ari naiz. Arraun nagiaren norabidea hartu du gure gaueroko besarkadak gaur. Eta badakit beste norbaiten lastanek arrotu dutela zure klitoriaren galerna. Badakit, nire izena basuegi edo altuegi ahoskatu duzulako. Badakit, nire izena arinegi edo motelegi ahoskatu duzulako. Eta batez ere, badakit, gosaritarako prest zeneukan bizkotxoa irezten aditut dizudalako gauaren erdian.
Denok dugu manifestatzeko eskubidea, baita gu biok ere. Eta gaur, kalera irtengo gara, bion artean adostutako pankartari helduta gurutzatuko dugu etorbide nagusia. Gaur, maitasuna saldu eta lapurtu zigun putaseme horren burua gura dugula aldarrikatzeko manifestatuko gara. Esan izun noiz badit, ies egingo nuela. Esan izun badirela, mila bide, zugandikat. Oroititzazu, garai horrenak, iargipean musuak, azke zebiltzanean. Oroitezazu, biluz duretan, nola mintzo ziren gure begien distirak. Noiz behinka beharko dut, maitale, lotxati bat. Maite zaitut goxo bat, esateko, entzuteko. Negua heldu da, une bihotzen arona. Iragan sugarra, bionotza zitzaina. Egia zena, gezurrez maskaratu da. Noiz behinka beharko dut, maitale, lotxati bat. Maite zaitut goxo bat, esateko, entzuteko. Negua heldu da, une bihotzen arona. Iragan sugarra, bionotza zitzaina. Egia zena, gezurrez maskaratu da. Esan izun noizbait, ies egingo nuela. Esan izun badirela, mila bide, zugandikat, nigandikat. Parkeko sastraka artean ezkutatu da ingero bihurrian, jainkoaren gandik iesa. Eta zelatan jarri ditu bere lurrezko begiak eta kristalezko belarriak. Ardoa vertikalki ateratzen den iturriaren zibristinetatik, edaten duten beltxarga beltz maiestatikoen lumajea inbidiaz ziratu du geroak. Agurre batek, zila bat eta ezertarako balioko ez aizkio hiru lezio oparitzen dizkio dio. Neskato maitemindu batek, musua ukatzen dio mutiko iegorriari, fidel izateari utziko dion gau ezinbestekoari, aurreratzen hariko balitzaio bezala.
Ume kuadrilla bat kanabeluzko balekin trafikatzen ari da, eta umeetako batek erruleta errusiarrera jokatzeko plastikozko revolverra erakutsi du mehatxagarra. Polenari alergia dion txakurrak, lore gordinenak usaintzen ditu bere buruaz beste egiteko. Eta txakurraren jabeak, mentazko freskagarriari trago luzea lapurtzen dio, bihar euria egitea nahiko dukela erabakitzen duen bitartean. Arrastiria noiz iluntzen, hasiko zain dagoen hiltzaileak, oinetako atzazalak mosten ditu, izki eta gurutze markaz zauritutako egurrezko banku batean. Prentsa saltzaileak jaitsi du kioskoko margo aerosoloz bortzatutako pertsiana. Eta adierazpen askatasuna, akats ortografikoz jositako grafiti bat da pertsiana horretan. Munduan bere tokia aurkitzen duenean, aingeru bihurriak, beste nonbaiteko paisaia ageri den postal bat bidaliko dio jainkoari, nora ihes egin ez duen argitzen. Nik ikusi dut erretratu hori. Maite duzuna, korroto duzun horrekin garagardo bat hartzen. Nik entzun dut elkarrizketa intimo hori. Eta ez da inondik inora justua, senarroiari zure maitaleak larrua ederto jotzen dizula aitortzea. Eta Osaba, laino beltzekin hasi zen hondartzara etortzen, izebaren eskutik helduta etorri beharrean. Eta Osabak, hondarrezko gazteluak egiteko eskatzen zidan, gero berak laino beltzek sortutako ekaitzekin suntxitu zitzan. Ondoan zauzkat lo, eta esango nuke, zuk egiten diozula enbarazu nire gogoan kokatu den itzalari.
Dagoeneko ez dut zu nire osagarri izan zaitezen gura. Orain, bizkotxo guztia labekatzera sartzean, orean nahastea ahantzi zaidan osagai ez nahita ezkoa izan zaitezen gura dut. Bikiak Bazkalondoko kuluskatik batera itzartu ziren arratserorian. Batak besteari kontatu zion amestutakoa, eta besteak batari kontatu zion amestutakoa. Berba saioa amaitutakoan elkarren itzalak trukatu eta bakarka norberak bere bidea hartzeko ordua iritsi zitzaiela adostu zuten. Zuek, ezenuten lobelako sabaian, konstelazio umelak bildumatzen dituen emakume hau, zoriontsu zenean ezagutu. Nik bai. Eta zinez diotsuet, zinez zela zoriontsua. Gauez, badiako moia, soinoko txuriz jantzita, itxasoko iparraizearekin dantzatzen zuenean. Barre egiten zuen motiborik gabe. Eta txetek, bere izena oinatzekin ondarrean idazteko ez bazen, ez zuten eteten beraien egaldia. Ondartza amaikabetik, trostan zaldibet zamalka ezinak gerturatzen zitzaizkion bere lastaren xarka. Eta farosaren zaharrak, emakumearen zoriontasun guztiura argistatzen zuen ilargi bikien dupaz. Belarrira eramaten zituen itxasko kuiluek, baino ez ezkioten beste munduetako ahotsak egartzen. Eta orduan ere, zoriontsua zen emakumea. Beste hizkuntzaiek zer esan gura zioten jakin gabe ere, zoriontsua zen emakumea. Zuek, lobelako sabaian, zirkulu ustelduak, zenbatzen dituen emakume hau baino ez duzu ezagutzen. Zuek, emakume maitemindu bat baino ez duzu ezagutzen.
Itzita, udak, azken, izarri begira, ijitoen txabolak, argiz bete dira, ondare, urre, berizina aiea, iargi guinen, salda beroa, zatozik, urdui, olimeneroa, zegoxoa izan zen, nire muxoa, bio, ahota, sentitzea, duna higaro ezinak, hortzadarraren betaztaldea, inoren eskalagun, arratxoi belen doinuz, zeru ertzaren bestaldea. Zegoxo izan zen, nire muxua, bio, ahotan, sentitzea. Duna higaro ezinak, hortzadarraren bestaldea, inoren eskalagun, arratxoi belen doinuz, zeru ertzaren bestaldea, inoren eskalagun, oraindik maite zaitu, zeru ertzaren bestaldea, inoren eskalagun, arratxoi belen doinuz, zeru ertzaren bestaldea, inoren eskalagun, oraindik maite zaitu, zeru ertzaren bestaldea. Museoko zitara bikoteak gutxi egin dizun andereño lotxati hori. Bai zu, eta aurreko boroiak daramazkizun hori. Zauderan gelutik, kuadro honek bodego itxura soia badu ere, ez zaitez fidatu, haize aurkituko baituzu. Baztertu itzazu mahai gainean iraulita dauden galeperren lepoko luma itxak eta egurrezko azpiletik salto egin duten sagarmikatzak. Ikusten duzu zato hori? Margolariak bigarren plano batera erbesteratu zuen zatoa. Kuadroa pintatu bitartean, ez zekielako bere lekuan zutik irauten. Basurde izterra zeharkatzen duen eistoa eskuratu eta zulatu ezazu zatoaren larrua. Ez izan, ardoz zipristintzeko beldurrik. Aspaldi arduratu ginen gu, margolariak lagatako ardo mozkinak edateaz. Atera gaitzazu, zatotik eta berandu bazatoz ere, ongi etorria izan zaitez, zaldun bakartien orgiara. Atorrak erantziko dizkiogu elkarri, eta banitateaz, literaturaz eta eguraldiaz mintzatuko gara.
Mende luzetan ondutako mina daukagu zuri eskaintzeko. Akaso, beste denak ezagutuko dituzu. Tristan, Aquiles, Juda, Quixote, Hamlet, Damien. Dena gaude zure azal guriaren zain. Leder gaitzazu pasioz, mahatxo gogoen kontra. Zamalka gaitzazu kuadroaren tolesetan barrena. Gustu itzazu gure hankarteak zure espermejeekin. Eta gero, estali gaitzazu beti ere kolor sakonerako gertu, gure liburu imperfektuen azken horri aldeekin. Zure zain gaude aspalditik, eta iruditzen zait, merezi dutela gure tintazko ezurrek amaiera duin bat liburu kiskalien egunerako, edo behinik behin, satisfaktizio unetxo eternal bat letren memoriarako. Ez dut gezurrik esango, epaile jauna. Ez dira koitxado hauek izan. Ordokia konfiskatu dizkiguten madarikatuek eta Fenixaren lurraldea bortxatu diguten sasikumeek ez daukate gizajo hauen inolako antzik. Atxilo hartu dituzuen hauek deabru eta ingeruak dira, eta guk gizakiak epaitu nahi ditugu, guk linbotarrak zigortu nahi ditugu. Loaren erresmarako iparrorratza zure logelan ahaztu nuenetik, hilak ikusten dituen lekuan, biziak ikusten ditut, nire logelako hormetan dantzan.
psikoanalista komuniko txangotik noiz itzuli zain nagoela, etzan naiz baimenik eskatu barik dibanean. Eta kuluska laburraren ostean, hil nahi ez dudan euliak esnatu nahi. Loak hartu nahi berriro, baina hil nahi duen euliak esnatu nahi. Ez zuen bizi nahi. Horregatik deitu zidan gaueko ordurik txikienean bere herentzia moralik gabekoa uzten zidala esateko. Kondairak dio, Etiopiako erregina baten sabelean ernalarazi zintuztela eta Zaldundoko nekazari baten alutik ikusi zenuela estreineko zeguzkiaren argia. Kondairak dio, aitak mandoan hartuta saldu zintuela Gasteizko Artium Museorako eta aurrerako fraideen sukaldean azaldu zinela gitarra elektrikoa eskuan. Kondairak dio, Propanoak Urtuellako eskola lehenarazi zuenean, patioan zinela zigortuta, bakerako musika zuriak helioz bustan. Kondairak dio, Gorbeiako hartzainarekin aritu zinela, Benidorrerako hurrengo mendeko erretiratuentzat eguraldia adosten, eta akordiorik ezean, 7-8 askatu zenituela bere ardiak bazkatzen ari ziren larrean. Kondairak dio, Tolosa edo Goierri aldeko neska batekin estrainatu zinela sexu jokotan. Eta bi eskualde horiei diezun borrotoarengatik, mintzo zarela Bizkaieraz larrua jotzean. Kondairak dio, Iratiko basoan ikasi zenuela begiradaz izosmendiak kontzen. Eta Jaizkibelgo Faroseinari aitortu zeniola fandangoa eta binaerina dantzatzeko gai zinela zuentzekin. Kondairak dio, ezagutzen ez dituzun zure haziaren sasikoak biltzen direla Bilboko areatzan Marijaia jipoitzeko. Eta Donostiako bulebarretik igarotzen zarenean, Gaztelubideko danborrariek beraien zorionaren errua egozten dizutela. Kondairak dio, maitale txarra zarela, baina biharamunean utxune sakona uzten duzula oainaren maindira artean. Kondairak dio, kokaina esnifatzen duzula lotarako eta 3 orfidal hartzen dituzula goizari aurre egiteko. Kondairak dio, egosik gabeko garbantzuak afaltzen dituzula onkologikora zoazen bakoitzea eta minbizia biziminarekin segitzeko antidotoa duzula. Zure inguruko kondairak gauza asko dira. Eta zuk, kontu denak gezurtatuko dizkidazun arren, nik diot, zure inguruko kondaira lusatzeko hartu zaitu dela gaur gauean altzoban. Izarbegirien lausoa, nizaitu dalari gauntan eskatxea, hoi mina lerratzen noa. Basalore itxen aritzek, argia ehuntzen dute, niganako maitasunik balezalurri nuen, harengan loratu
gorriaren suetena, antzitakoaren zena, ontzarek dizkigu jazkiak astiro kendu, iruztuz zaigu urrundu. Itzala ximurtua badea, galdegin aizu harren, adatxan hasiz Espainak elmuga bakar, mamuak bertan diraute. Ilargiak ustatuz bio, oskirriaren kresala, antxiaz beterik gauaz ni probatzen dizut, maite minaren azala. Hemen ez da geratzen ezer, zure harima ez bada, gomuta sakona haizeak ona zara, izan zena eta ez dena. Gomuta sakona haizeak ona zara, izan zena eta ez dena. Amnesia eta anestesia uinak edatzen zituen abestiaren jamon organo soinua ia orenean zela, larru jotzea eten zigun deia iritsi zitzaizun. Koituz interruptuz behartu. Nire logelako mesanotxetik, zure telefono mugikorra erantzun aitzin, estarrian zeneukan karkaxa gelatua erentzi zenuen, eta hoetik apartatu zinen, Jim Morrisonen postera eskegita neukan gormarantz. Eskumako hatz botoloaz, mugikorraren botoi berdea sakatu zenuen. Ezkerreko hatz erakusleaz, Morrison gaztearen hauga. Bizkaraman zenidan, eta ipurmasai bietan ageri zitzaizkizun bi garatxoek, interpretatzen asmatu ez nuen emotikono bat osatzen zuten. Elkarrizketa motza izan zen. 8 edo 9, bai. Bi, ez, 3, bihar, eta beste norbait ari naiz ezagutzen bakarra. Haiek izan ziren aditu nizkizunitzak. Eskumako hatz botoloaz, mugikorraren botoi gorria sakatu zenuen. Ezkerreko hatz erakusleaz, Morrison gaztearen titiburua. Eskusatu barik, eskusatu eta ohera itzuli zinen. Bizkara eman zenidan eta ipurmasai bietan ageri zitzaizkizun bi garatxoek osatzen zuten emotikonoa interpretatzen asmatu nuen. Beste norbait ari naiz ezagutzen. Jim Morrisoni begiratu nion, eta zure senar ohiari egia esan zeniola ohartu genion elkarri. Beste norbait ari zinen ezagutzen. Zure garraietan, gordean zeneukan, beste norbait hori ari zinen ezagutzen. Beste norbait ari naiz ezagutzen, esan zenidan. Eta nik, oraindik ez duzu nire alde hau ezagutzen, erantzun nizun. Eta zure berben etenean, telefono lineak itzultzen zidan jamon organoa soinua ezagutzen ari nintzela begitantu zitzaidan. Beste norbait ari naiz ezagutzen. Lipar batez nire azala okupatu berri duen hori ari naiz ezagutzen.
Bere abileziak eta ahuleziak ari naiz ezagutzen. Ezagutzen ari naizen horri bizkarra eman da, mututu dudan telefono dei batek eta zuri beltzeko fantasia batek ernaldu didaten barne beroaldia bortxa sakitu dezakeen maitalearen kalentura, errespetua edo zalantza ari naiz ezagutzen. Zehazkan entzundako hitzak, ongiaren eta guztiaren oihartzun bihurtzean, askatu gura zuena mututu zitzaion. Moral bikoitzaren lodian bizi beharrak, lotxaren mugenarian piztutako suzko oldeak erraiak erretzen. Zutenei barre ginez, dantzaro garriarekin eta gero izarret jositako eganez, suzko ez dibilakatu zen zeru, arditxuaren pean, entzundako hitzak, ongiaren eta ezkinaren oihartzun bihurtzean, askatu gura zuena mututu zitzaion. Moral bikoitzaren lodian bizi beharrak, lotxaren mugenarian piztutako suzko oldeak erraiak erretzen. Kiskaltzen gaituzten barne oihartzunak, entzuteko libre sentitzeko. Ikasitakoak desikasi ikasteko lotsagabe maitatzeko. Kiskaltzen gaituzten barne oihartzunak, entzuteko libre sentitzeko. Emagin despistatu baten bat lapurtu eta jaiotza goiztiarraren sailera iritsi zara. Zurian bozkatzeko kutxa gardena dirudien plastikozko inkubagailuan datzan jaioberriaren arnasean mundura horren beste presarekin erortzeko motiboa dituguran. Atxagaren basurde zuria dugu bazkaltzeko elkartean. Metafora egokia izan liteke gaurko bilkura, ulertu nahiko lukeenarentzat. Honegatik egiten dugu topa aspaldiko lagunok. Inoiz existitu ez den iraganak, une zehatz honen lurrantzuak inbaditu ditzan. Ordularia gelditu zait, gehien gorrotatzen dudan ordu, minutu eta segundoa.
Orratzek bazuten beste 53.189 posizio nagikerian erortzeko. Baina zer diren gauzak, honetan ere, pagotxaren infrentzua tokatu behar niri. Eskumuturretik libratu eta airean astindu dut. Masaje kardiobaskularra egin diot, balsaldoaren maniobra eragokian praktikatuz. Ur berotan beratzen utzi dut. Izozgailuan sartu dut ilar poltsaren azpian. Tapakia eskatu eta malgukiak behartu dizkiot betaurrekoen patilak estutzeko destornilagailuaz. Ez dut jakiterik izan zenbat denbora eman dudan ordularia berpizteko alferrikako ahalegin horietan guztietan. Udaletxeko erloju digitala urte zahar gaueko eskien aurretik itzariko balitz ere, 5 bele gorri axolako litzaidake niri. Nirea urgentziazko kontua zen. Eta kontua da, zure deia espero nuen ordua, baino segundo bat lehenago gelditu zaidala lo ordulari kondenatua.
Zu izan behar zinen, ez ezagun maitea. Zu ez beste inor, etxera igo behar nuena. Frutak, arroza, pasta eta maitasuna, uzkailuan ezin direla izozten utzi, esplikatuko zidana. Nire zilarrezko beste eguneko egunkaria, atzeko zaurrera irakurtzea delitu ez dela argituko zidana. Irrati libretako nobelak entzuteko antenak berantz okertuta jarri behar direla, kontatuko zidana. Nire klitoria horren xamur ferekatzearena, erleak orrazten zenituen garaitik datorkizula aitortuko zidana. Errekak bere ibilguan daroana, obulu pitzatuaren isurgin ez dela esango zidana. Zergaren belarrira goxo xuxurratuko zidana. Gubiok ez garela, ez galtzailea, ez basterrekoak, ez zapalduak, ez gastuak. Gubiok ez garela, ez limbokoak, ez limboarrak, ez limbotiarrak, ez limboarrak. Gubiok limbotarrak, besterik ez garela omartzeko ez ere, zu izan behar zinen, ez ezagun maitea, zu ez beste nioa, etxera, igo behar. Irribarrez, gainerakoen gabeziak haitzen. Beti kantuz, nostalgien penak koloreztatzen. Gordean ordean zuzeu zinen, eta barruko irrikak. Zorroa ezabatzen zizu, nina zalantza egarri bizia. Zalantza ibai bihurtu zen ez genuen, asmatu inoiz zuri txiki bat eraikitzen baite. Zalantza ibai bihurtu zen ez genuen, asmatu inoiz zuri txiki bat eraikitzen baite. Taldean elkartzen ginean, iezgabe giratzen zenidan. Ni ez nengoen ziur, galdera ote zen laguntzaren eskean. Orain denbora hura joan da, ez da zalantzik jadanik. Egarri bizia soilik, gehi galdutakoaren ingustia. Zalantza ibai bihurtu zen ez genuen, asmatu inoiz zuri txiki bat eraikitzen baite. Zalantza ibai bihurtu zen ez genuen, asmatu inoiz zuri txiki bat eraikitzen baite. Zalantza, zalantza ibai baite. Zalantza, zalantza ibai baite. Zalantza, zalantza ibai baite.
Atearen mailukoa jodu norbaitek behin. Behatzetako azkazalak errotaflesaz kimatzen harrapatu nau danbatekoaren oihartzunak. Eta Parisetik helbide okerra eman dioten zikoina izango zela pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodu norbaitek bi aldiz. Katedraleko aldaren nagusitik ostutako kaliz faltsuen harrikoa egiten harrapatu naute danbatekoen oihartzunek. Eta postariak niretzak zuzendutako maitasun gutunik ekarriko ez duela pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodu norbaitek 3 aldiz. Telebistan telenovela nigeriar baten lehen kapitulua ikusten harrapatu naute danbatekoen oihartzunak. Eta auzoko ume atzeratua karamelu esk etorri zaidala pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodu norbaitek 4 aldiz. Duela 6 mende beltzez margotu nituen logelako paretak izarrinez apaintzen harrapatu naute danbatekoen oihartzunek. Eta kuadrilako 4 dibortziatuak aspirinazko miseriak eta kokainazko mirariak kontatzera datozkidala pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodu norbaitek 5 aldiz. Komunzuloak aitako peritutuako kainabereakin Alaskako izokinak arrantzatzen harrapatu naute danbatekoen oihartzunek. Eta Jehobaren lekukoek ni baino okerrago dagoen beste norbait salba dezaketela pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodu norbaitek 6 aldiz. Ostruka arrautza laurden batekin, batentzako patata tortilla prestatzen harrapatu naute danbatekoaren oihartzunak. Eta gasaren kontagailua ikuskatzera datorren teknikari judutarra izan daitekeela pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodu norbaitek 7 aldiz. Larousse entziklopediaren Ixa eta Y-ko izkien sarrerak biltzen dituen liburuxkarekin koronel uniformea lixatzen harrapatu naute danbatekoen oihartzunek. Eta 7 ipotxen lanerako ereserkien berbek, sobietar sindikalisten haserreak piztu ditzaketela pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodu norbaitek 8 aldiz. Patioko leihoaren egurrezko markoan, marrazkilo lasterketa ilegal baten apustuak trukatzen harrapatu naute danbatekoen oihartzunek. Eta 8. egunean oraindik jainkoa atxeden hartzen egon litekeela pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodu norbaitek 9 aldiz. Hautzaroko albumean ageri diren ikastolako kideei bibote berdea marrazten harrapatu naute danbatekoen oihartzunek. Eta adatsa, mototx bakarrean bildua daraman neskatoak dagoeneko nigandi unibertso batera egon behar duela pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodu norbaitek 10 aldiz. Oraingoan ez nuen aparteko zereginik eta atea ireki dut. Zu zara. Ez zintudan espero, baina ongi etorria zara berriro ere zure etxera. Nire gorpua aurkitu dute erreka bazterrean. Buruz bera nengoen eta metro gutxi geratzen zitzaizkidan legoatan zenbatzeko nire galera. Ez daki zergatik erreskatatu dute nire gorpua. Zergatik ez didaten azken marearekin itsasoan galtzen utzi. Argi eta garbi idatzita neukan alkandoraren ezkerreko patrikan notatxoa. Ez ukitu gorpua hau, mila esker. Gorpuaren jabeak sinatuta. Zergatik ez zuten aurkitzaileek eskolan irakurtzen ikasi. Zergatik ez dituzte arakatzaileek erretirodunen betaurrekoak jantzi. Edo bere okerrean, suflarien betaurreko beltzak erantzi. Orain, erreklamazio aurkeztu beharko dut nire gorpuaren autopsiaz arduratu den biltegian. Eta dagoeneko, astu berreukat. Nolako nintzen.
azkenean, horrek esaten nahi dago, alik eta azkarra. Gertatuko dira beste gauza batzuk. Bueno, opari moduan, hor kantualdian, koituko zuen ja deskatalogotuta dauden gure diskuak eta hartu opari moduan. Ez dakazu ezer horrein. Eskerrik asko etortzen.